Arratsalde euritsu honetan, Donostiako udale eta euskal gizartea osatzen dugun asko behintzat, euskara zinegotzi naizen heinean, alkatearen izenean eta korporazio edukiak osatzeko eta edukia. 2016an Donostia kultura hiriburu izan zen. Capital of Culture is not just an institutional project, it's a project of each. Egiten duen lanarekin. Ez dakit dakizuen. Jaun Andreok, arratsalde on guztioi, eta ongi etorririk beroena bereziki kanpotik Euskal Herrira heldu zareten guztioi. Ekitaldi hau zuen interesekoa izatea, opa dizuet, eta espero dut egunotan lan jardunak edukiz beteak izatea eta aberasgarriak denontzat. Gure eskerrik beroena eman nahi diot Wikimedia Fundazioari, ekitaldi hau antolatzen laguntzeagatik. Eskerrik asko. Eta eskermila Euskal Wikilarien elkarteari, Wikimedia eta hezkuntza izeneko konferentzia honen idea edukitzeagatik eta beronen antolaketa zuen gain hartzeagatik. Eskerrik asko. 18. mendean, politikaren eta kulturaren ikuspegitik Europa osoan garrantzia handia hartu zuen ekimen bat sortu zen. Entziklopedismoa. Helburu nagusi bat zuen, munduan zegoen jakinduria biltzea eta herritarrei eskaintzea. Frantzian, l'Encyclopédie ou Dictionnaire raisonné des sciences, des arts et des métiers izan zen entziklopedismoaren neurri paradigmatikoa. Eta bere helburu nagusiak izan ziren alde batetik ilustrazioaren ideiak Europan zabaltzea, eta bestetik iluntasunari eta ez jakintasunari aurre egitea. Entziklopedia hura liburuki marduletan argitaratu zen, eta bere edukien erredakzioan garai hartako pentsalaririk entzutetxenuenetako batzuk lagundu zuten, tartean ziren Voltaire, Rousseau edo Montesquieu. Gizon jantzi eta jakintsu haietako batzuk Euskal Herria, Euskararen herria ezagutzeko aukera izan zuten, eta guganaino heldu dira, gure herriaz idatzi zituzten iritzi erromantiko eta apologistak. Rousseauk esan zuen, Gernika, Euskal Herrian dagoen hiri sonatua, Gernika munduko herririk zoriontsuena da. Hango aferrak baserritarren batzar batek gobernatzen ditu. Aritz baten pean biltzen dira, eta ebazpenik zuzenenak hartzen dituzte beti. Ezaguna da baita ere Voltairek euskaldunei buruz egin zuen definizioa. Pirineoetako magalean, dantzan egiten duen herri hori. 2 mende baino gehiago igaro dira iritzi horiek idatzita utzi zituztenetik. Eta munduaren inguruko jakinduria, entziklopediak eta noski Euskararen herria zeharo aldatu dira harrezkeroztik. Jakinduria demokratizatu eta zabaldu eginda, eta interneterako konexioa edo sarbidea daukan edonork, diderotek nekez imagina zezakeen jakinduria eskura dauka klik batera. Munduan gehien irakurtzen den entziklopedia hori gaur digitala da. Wikipedia deitzen da, eta Frantziako pentsalari entzutetsuenek beharrean mundu osoko herritarrek egiten dute 302 hizkuntzatan. Pirineoen magalean, hain perfektua ez den Gernikako demokrazia hura zabaldu eta orokortu eginda. Eta oraindik ere perfektua ez den arren, Euskal Herritarrek hautatzen dituzte aritzaren pean elkartzen diren batzar gizon emakumeak. Eta eraberean, Euskararen herriko 100 gazte euskaldunek munduak gehien irakurtzen den entziklopedia hori idazten laguntzen dute. Rousseauk eta Voltairek egin zuten moduan. Eta hain dira saiatuak, euskeraz egiten den Wikipedia hori 29. postura iritsi dela
artikulu kopuruari dagokionez munduko hizkuntzen artean. Euskal Herritarrek egunero euskaraz idatzitako 70.000 artikulu baino gehiago kontsultatzen dituzte. Eta 21. mendiko entziklopedia hori, hedabide gehienak baino gehiago kontsumitzen dute gure gazteek. Gernikako mutilaien ondorengoek musika entzuteko YouTube edo Spotify aukeratzen dute. Eta zinea mundu mailako plataformen bitartez kontsumitzen dute. Etengabe aldaketa arinean dagoen mundu harrigarri bezain liluragarri batean gaude. Eta datorrenaren aurrean, hobe dugu zezenari adarretatik heltzea, eta datorrena erronka bezala eta aukera bezala ikustea. Euskarazko Wikipediaren arrakasta hau etzen posible izango aurretik beste apustu batzuk egin ez balira. Orain dela 100 urte, 1919an, Euskaltzaindia sortu zen, Euskararen Akademia. 50 urte geroago, 1978an, Euskara Batua etorri zen, akademiek eta idazleek bultzatuta. Euskararen etorkizunari kemenez eta indarrez aurre egitekotan, bidegile haiek argi ikusi zuten ahoz erabiltzen genituen euskalkien edo dialektoekin batera, hizkuntza eredu estandar bat behar genuela idatzirako eta jendaurreko komunikaziorako. Gure hizkuntzari eta kulturari arnaz berria ematekotan. Horrela sortu zen gure eredu estandarra edo Euskara Batua. Sarritan galdetu diot neure buruari zer izango litzatekeen adibidez euskarazko Wikipedia euskararen batasunik izan ez balitz. Ziurrenik hutsaren hurrengoa. 21. mendera baldintza hauetan heldu bagara, izan da aurrekoek bidea asmatzeko gai izan zirelako. Eta hortxe daukagu hain zuzen ere gaur egungo erronka, berriz ere asmatzea. Gizarte aurreratu, moderno, jantzi eta solidarioa eraiki dugu Euskal Herrian. Eta gure kulturari eusteko apustua egin dugu. Beti ere, etxeko atea eta etxeko leihoak zabal-zabalik dauzkagula. Leiho horietatik ikusten dugu nondik eta nora doan mundu berri eta aldakorrau, eta aurrean ditugun erronkak ere ikusten ditugu. Euskarazko Wikipediak erakutsi digun moduan, inteligentziaz eta talentuz jokatzen badugu, erronka horiek aukera bihurtu daitezke. Wikipediak gaur lehen entziklopediek izan zuten helburu bera du. Munduan dagoen jakinduria biltzea eta eskuragai jartzea. Gure kasuan gainera, Euskaldunon hizkuntzan, Euskal Herriko hizkuntzan erakustea informazio hori. Eta informazio iturri fidagarria izan nahi du Wikipediak. Ez jakintasunaren aurkako tresna indartsua eta kultura demokratizatzeko lanabez zorrotza. Eskerronez, agur eta ongi etorri danoi eta aurrean dazkatzuen egunak emankorrak izan daitezela. Eskerrik asko.